scoprirà, non da un vero, si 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 scoprirà. Epaitua izango da Bilbon. Epaiketa hau dela eta Ibon Zaballako espetxera ekarri dute. Zala, Zaballako espetxera. Atzo bertan Ibonekin egoteko aukera izan genuen eta Ibon oso gaizki ikusi genuen. Zutik ere ezin zen egon. Gerriko min Ibon, epaiketa eta gero berriro Alkalamekoko espetxera edo beste batetara urruntzen baldin badute, edo zer gerta daiteke. Mobilizatzen jarraitu behar dugu. Horregatik, ondorengo egunetarako ere, hainbat mobilizazio daude iragarrita. Eskubideen urria. Ostiralean, arratsaldeko 7:30etan, Bilbon herrialdeko manifestazioa. Beste alde batetik, esan behar dugu, Leartibai eskualdeko udaletxe guztietan mozioak aurkeztuko direla. Udaletxetako alderdi politikoei konpromesu zehatzak eskatzeko. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea da. Txus Martin, Josetxo Arizkuren, Iñaki Bilbao, Gari Arruarte, Ibon Fernandez de Irani, Iagoba Kodo, Aitzol Gogorta, Jose Miguel Etxandia, Jose Ramon López de Abetxuko, Gorka Fraile, eta Ibon Iparragirre. Berandu baino lehen, guztiak etxean nahi ditugu. Azk